Ilargia eskutatu da mendiko bizkarrean. 8 gizon zoazte, baikatzuik gabe ilunpean. Fardelastunak bizkarrean, oinutzik bideetan. Muga ez da existitzen gure ametsetan. Muga zainen argiak urrun ikusten dira, baina gu badakigu nola egin bira. Gau asko lanak, gaueko pausoak, haizeak daramatza gure sekretuak. Iparra eta hegoa, arantz eta honantz, mendietako bideetan askatasun bantz. Oian barnako elkarrizketa apalak, mutil bakoitzak badaki zer den adiskidetasuna. Urrats bakoitzan kontuz ostole horren gainean. Arriskua hurbilda, baina beldurrik gabe doaz aurrean. Egun sentirekin batera, kargalekuan da. Gauaren itzalak berriz ere bakean gelditu dira. Gau asko lanak, gaueko pausoak, haizeak daramatza gure sekretuak. Iparra eta hegoa, arantz eta honantz, mendietako bideetan askatasun bantz. Gau asko lanak, gaueko pausoak, haizeak daramatza gure sekretuak. Iparra eta hegoa, arantz eta honantz, mendietako bideetan askatasun bantz.